orain dela urte askorari salatu dari garen bezala, ea erdiagoaren sistematiko batean ematen den errealitate kezkagarri bat ematen. Eta errealitate hori da, enplegu publikoaren egoera oso larria dela. Alde batetik, gure agintariak apustu hartu bat egin horrelako, eta azpi kontratazioa mutatzen. Eta azpi kontratazio estrategia horren baitan, publikoaren bibliotasun maila erabat onartezina sartzen direlako helburuan, ezta? Azpi kontratazioak horiako pauso bezala. Guk ikusten duguna da, zerbitzu publikoekin negozio egiteko egindako apustu hori erabat publiko horiek irauli egin behar direla, bukatu behar dira. Eta modu egokiena zerbitzu publikoak defendatzeko momentuetan enplegu publikoa sortu eta konsolidatzea ze guztietan egin behar dugu. Hirurogei mila langile inoiz daudela behin behineko kontratu edo izendapenekin enplegu publikoa eta erabat beharrezkoa da modu sistematikoan errepikatzen den errealitate honekin amaitzeko antolatzea prestatzea kolapsatzea. Hori da, azken finean kalean gaude, zerbitzu publikoen defentsan, ezin bestez, gure agintariek ez dutelako hori egiten, beraien politikek ez dutelako hori adierazten, egunerokotasuna horrek hori adierazten digu, eta, bueno, bitenek aipatu duen bezala, egoera lazgarria da, 60.000 langile baino gehiago egoera ezegonkor batean lan egiten ari dira, urte luzez, gainera beraien lanpostuan finkatzeko aukerarik ez dute izan, deialdi publikoak ez dira egon, langile hauek urteetan zerbitzu publikoak aurrera ateratzen dira, langile hauek askotariko funtzio hartzen dituzte, politikazio gehiagokin, gutxiagokin, egoera orokorketa dago, ezinbestekoa da, salbuespen egoera honetan, salbuespenezko neurriak, zera, horregatik, gaur, konsolidazio prozesuak aldarrikatzera etorri gara, enplegua sortzeko mekanismoak aldarrikatzera etorri gara, bibliotasuna eta zerbitzu publikoen, zerbitzu publikoekin, zerbitzu publiko ahulak, izan ez daitezen jarrerak behar ditugu eta bereziki Eusko Jaurlaritzari ere dei egiten diogu instituzio nagusi bezala eta gure autonomia erkidegoan ekimen legegilea sustatu dezakelarik dugitu dadin alde batetik lege propioak eskatzeko edo sustatzeko konsolidazio prozesuak Euskal Herrian, Euskal Herriaren mesedetan egin daitezen, eta ez Madrilen irabakitzen den bezala, eta bestalde, negoziazio kolektiboa benetan aktibatu dezan, langileen ordezkariekin, gainontzeko langileen egonkortasuna eta enpleguaren sorreran pausoak ematen.